Bueno, adimen artifizialari definizio bat ematea zaila da, ez? Baina, definizio orokor modura esaten da gizakion prozesu mentalak imitatzeko eta berauetatik ikasteko konputazio sistemetan ikertzen duen disiplina zientifiko-teknologikoa dela, ez? Eta hori da azkeneko bere helburu, ez? Gizakion prozesu mentalak nola arrazonatzen dugun, nola hitz egiten dugun, nola irudiak, ez? Nola bereganatzen ditugun, horietan ikertzeko disiplina teknologikoa azkeneko urteetan indar handia hartu duena, ez? Eta esaten da, hiru esparru direla garrantzitsuak, ez? Alde batetik irudien errekonozimendua, beste esparru bat arrazonamendua, igual zaiena dena momentu honetan, da gero lengoaia naturalaren prozesamendua. Lengoaia naturalaren prozesamendua logika dauka, ze prozesu mental eta hitz egiten ari balin bagara, zein da prozesu mental behinena, gizakiona, hizkuntzen ulermena eta sorkuntza, orduan esaten da lengoaia naturalen prozesamendua adimen artifizialaren funtsean dagoen esparru badala, eta momentu honetan gainera adimen artifizialean ikertzen den eta publikatzen denaren 40% gutxi gorabehera alor horretakoa da. Egia da, 60. hamarkadan hasi zela adimen artifizialaren lehenengo booma, gero itzalaldi bat egon zen, baina azkeneko urteetan eman den bilakaera, segurazki da konputazio ahalmen asko handiago daukagulako, eta datu masiboak ditugulako, lehen ez zeudenak, ez? Horri gaituta, korporazio teknologiko handiek eta hainbat estatuk ere asko ari dira inbertitzen, ez? Orduan, nik uste horrek ekarri du azkeneko urtetako bilakera handia, ez? Eta momentu honetan, lengoaia naturalen prozesamenduan adibidez, orain arte erabiltzen zen estrategia simbolikoa. Eta makinari hizkuntza irakatsi behar zitzaion. Orain ordea, adibideetatik ikasten dute. Eta hizkuntza neuronal erraldoiak ditugu eta gai dira gizakiaren hizkuntza bera xehetasun handiz imitatzeko eta representatzeko. Eta horrek ekarri du sekulako iraultza eta gaitzupen automatikoan eta bestelakoetan horregatik etorri diren aldaketa handiak. Bai, horre justu esaten ez zinenean hori ez, akordatzen nahi nintzen, ze garai batean egon zan olako, esaten zan, adimen artifizialak ez dakiz zer egingo du, eta horrelakoak, baina probatzen genuen, adibide pila bat zeuden, baina gero esaten genuen, agian ez da hainbesterako, ez? Eta nik uste etortze azken urteetan, ez? Ikusi ditugula onurak batez ere, hizkuntza prozesamenduan adibidez oso garatua, gezurra dirudi nola elkar ulertu dezakegun jakin gabe hizkuntza bat, adibidez, gero xago hizkuntzari buruz eta hitz egingo dugu, ez? Baina bai, ez, alderdi horretatik nik egingo nuke onuretako bat izan litekeela, gero bere arriskuak ditu, baita, hizkuntza gutxituentzat adibidez, ez, edo nork ulertu dezake edozein momentutan, edozein euskarritan, adimen artifizialari esker eta gaina ikusten ari gara, gero eta gehiago ari dela aurrera egiten horrek, ez? Orduan horrek ere jartzen du zalantza bat mahai gainean, ez? Ia zertarako ikasi, ez? Horrelako hizkuntza bat, baldin eta ematen baldin badaukagu aukera botoitxo bat sakatuta edo botoitxo bat sakatuta momentu honetan, baina igual imaginatu dezakegu hemendik gutxera txipa sartuta edo bestelakoetan, ez? Ni hori etortzen zait askotan burura hitz egiten dugunean horri buruz. Eta azkenen kakoan ikuste zuek komodatu zuela, datutan da, lehen zatik enetzen hainbeste entzuten, denok igu 80. hamarkadan xake partida bat irabazizun ordenagailu batek, bai entzute deu, baina azkeneko post urte hauetan pasada jarri da modan big data guztioi, azkeneko garai hauetan da enpresak baita datu masibo horiek aidiela erabiltzen, orduan horrek ahalmen asko eman digu, eta horrek nolabai erabaki horiek hartzeko askoz erraztasun gehiago, ez? Lehen arazoa zan, igual ez genitula datuk, oain arazoa da datu gehiegi dauzkeula, orduan, hori guztik manejatzeko behar deu laguntzaile bat eta behar deu teknologia horren erabilpena. Eta datuak ondo interpretatzea askotan, ez? Askotan olako uholdearekin ikusi ditut adibideak, ez? Eta
hasi interpretatu nahian datu horiek eta erabakiak datuetan oinarritzen balin baditugu, askotan erabaki okerrak hartzea, ez da, holako uholde horrekin. Bueno, horrek ere zabaltzen du beste aukera bat, ez, datuen mundu hori guztia, eta beste lanbide batzuk, eta bar. Bai, adibide pila bat daude, orduan adibideen kalitateak dauka garrantzia, ez? Eta alborapenik izango ez duten adibideak erabiltzea, eta hor dago lan, ez? Azken finean bestela adimen artifizialak egiten duena da, adibidetatik ikasten duenez, desorekatuak balin badaude, edo alborapenak balin badaude, horiek amplifikatu, ez? Efektu biderkatzailea daukalako, ez? Orduan, hori da, ez, datu asko ditugu, ongi errepresentatu behar ditugu, ongi sailkatu eta datu honak erabili, ez? Gizartean dauden alborapen horiek ez erreproduzitzeko. Hor, okurritzen zaite askotan entzun duguna, ez? Amazoneko langileen adibide hori, ez? Askotan entzuten duguna, edo algoritmoen baitan utzi norbait hartzearena, edo norbait langile bat, edo hartzearena, eta, bueno, dauzken edo pertsonok dira azkenean elikatzen dituztenak algoritmo horiek eta makina horiek eta adimen artifizial hori, ez? Gure sesgoak eta gure akatsak nolabait esatearren askotan hortxe geratzen dira, ez? Eta gero begibistan ikusten ditugun olako hautapen batean, prozesu batean, ikusi genuen bezala adibideetan beltzak edo pertsona beltzak kanpoan geratzen direnean, edo bestelakoetan, eta ikusten da asko zeintzuk ari diren algoritmo horien atzean lanean, ez? Pertsonak, txuriak askotan, gizonezkoak askotan, emakumeak ere alboratuta geratzen gara sesgo horiengatik, eta bar. Eta, bueno, nik uste dut hori beste bide interesgarri bat zabaltzen dela horretan, hobekuntza asko daude oraindik, ez? Bidean egiteko eta bar. Eske hor zuk esatezun bezala, azkenen da gure arazo horiek edo adimen artifizialak hortikan ikasteu. Orduan guk nolabait jarrera baztertzaile horiek balin badauzkeu, beiek jarrera rasista, sexistak ikasiko ditu. Orduan hori bai da errealitate bat edo adibide bat guri pasa izan zaiguna, irudien errekonozimendu horrekin lanen, hiri bateko kalen jarri genitun kamera batzuk, pertsona kontatzeko, eta kontuatu ginen, igual beloa edo zapia zeramaten pertsonak ez dituztela kontatzen. Ez ziela pertsona bezala identifikatzen. Orduan, oire baita da, ze adibidekin aigea nutritzen algoritmo horiek. Ez da bakarrik horratzen lanen dabiltzan pertsonak edo, bezik eta oaintxe baliagarri ditugun adibide horiek datu basetan bere baitan gehien bat dia gizonak, dia txuriak, eta hor nolabait arrazta edo sexu gutxitu horiei nola eman bidea, hizkuntzakin pasatzen berdina, hori nola holtza gainea io, eta behaiei baita fokoa hor jarri, ez? Guri hori pasatu zaigu elia itzultzei automatikoarekin, ez? Erizain enfermera bezala itzultzen dut, eta ingeniero bezala, ez? Orduan, gizarteko rolak erreproduzitu egiten ditu, ez? Orduan, hortan ari gara momentu honetan ikertzen, ez nola alborapen horiek saiestu. Eta berdin pasatzen da, ahotsekin, ahots sintetikoekin, nolabait Amazonekok eta, Alexak eta Googleek eta emakumezkoak erabiltzen dituzte batez ere, ez? Nolabait menpeko bezala, ez? Aginduak guk ematen dizkizuegu eta emakumeek, ez? Agindu horiek bete, ez? Eta nolabait gizartean dagoen banak eta hori islatuta geratzen da, ez? Baina nik uste horretaz aparte potentzialia hondeak ere badaudela. Nolabait pentsatu behar dugula nola teknologia hauek etorri dira geratzeko. Eta gero zera indarra handiago daukate. Orduan, nola baliatu ditzakegun, gizarte hobe bat izateko, ehun ekonomiko hobe bat izateko, eta hortan, pentsatu behar dugu pixka batez. Bai, duela 5 urte ikuste genuen etorkizuna, ez ja oraina da. Eta hori azkenen enpresabeak aidie kontuatzen, esatez duen, igual adimen artifiziala nola baitxertatu berret, eske bain zeo zein berra dauket, ez dakit zer, baina badakit behar detela, zeo bain dauketena da datu pila bat, ez dakitena oso ondo nola kontrolatu, ez? Eta hor du noi argi ikustea, adibidez, Euskal Herrian handia dan industria sektoren, makina herramienta sektoren, nola makina adimendu batzuk sortu, ez? Orduan azkenen,
guk gure gorputza ezagutzen bezala, poliki-poliki makinak baita behaien kabuz zaidie ezagutzen. Eta guk horri ikastegean eta, txunkatia mina dauket, gelditzeko erabaki hartze duen bezala, makinak poliki-poliki haidie hori ikasten, ez? Hemen zehozte linealen zehozek ez du funtzionatu, gelditu ingoet. Orduan, hor badao salto handi bat indeuna, eta nik uste Euskal Herria hortan nahiko aurrera datua izan dela, eta nahiko posizio politien gaudela. Ni guatzen naiz, hezkuntza munduan adibidez ez, azten ginenean, makinak adimen artifizialak orain laburpenak egin ditzake. Edo, itzulpena egiten denean nahiko aurreratuta dagoela, ze garai batean euskararekin ez zegoen aurreratuta. Gaur egun zorionez nire ustez esan dezakegu oso fidagarria dela erabiltzea adimen artifiziala itzulpen gintzarako eta baina, esan irakasleok ere askotan mesfidati ez, lana ikasleak egingo du, makinak egingo du ez, eta horrela nik uste dut hori alderdi positiboa hartu behar zaiola ez, makinak egiten duen bitartean edozer dela, bakoitza gure esparruetan, gure lanetan eta gu egon gaitezke bestelako gauzak makinak egin ezin dituen horiek egiten ez, adibidez irakaskuntzan edo beste esparruetan oso garbi dago ez, pertsonarekin eta beste laguntza espezifikoagoa emanez makinak ezin duena egin eta ez, hor badaudela adibide oso interesgarriak ez, adimen artifizialak ekartzen dituenak, onurak ia esparru gehienetan, esango nukenik. Eluiarren hori dela hilabete gutxi orai aurkeztu dugu, orain NLP teknologiak da batez ere helburu horrekin. Teknologia hori industriara modu bizkorreagoan eramateko, ez? Nolabait agente teknologiko bezala, baina ez bakarrik ikerketan geratzeko, ez? Baizik eta soluzio eta aplikazio zehatzak industriara eramateko. Baina ni konturatzen naiz eta proiektuak baditugu, adibidez Ulmarekin momentu honetan bertako biltegia hots bidez kudeatzeko proiektu batekin gabiltza, banku handi batekin bere reputazio digitala neurtzeko zaintza sistema bat egiten ari gara, eta holako proiektu asko, ez? Baina iruditzen zait Euskal Herrian eta ados zaudeten gertatzen ari dena da asko hitz egiten ari dela kontu honetaz, baina gero konturatzen ze enpresetara gutxi ari dela iristen, edo niri tokatzen zait asko enpresetara joatea. Eta zaila da. Baina bakizu ze gertatzen da horretan, nik askotan pentsatu izan dut, ze askotan tokatu zaigu hitz egitea adimen artifiziala eta adibide hau eta bestea, benetan ez da ezagutzen ze potentzialidadea daukan, edo zer egin dezaket nire esparru konkretuan, niri adibidez orain komunikabideetan nabilela eta garbi ikusten dut, ez? Adibidez, audioarena jakitea gure irratiko programa guztien audioa automatikoki gai izango bagina bilaketak egiteko, noiz elkarrizketatu genuen ez dakin hor edo eta behira ze potentzialitatea dauken bilaketak egiteko eta adimen artifiziala eta ez pertsonak behin eta berriz entzuten edo metadatua jartzeko, etiketatzeko edukia edo oraintxe bertan ikusten ari garena, ez, testu idatzi bat eman eta makinak irakurtzen dizu. Orduan horrek nire ustez zabaltzen du begirada pila bat. Baina kasu konkretu horiek oso tangibleak bezala dira, ez? Eta gero askotan nire iruditzen zait hor bai divulgazio lana egitea, eta bide zuen kasuan eta enpresatera joatea eta esatea aplikazioa edo nondik nora aplikatu liteken hor badagola oraindik esparrua handi baze. Normalean ez da jendeak ez duela egin nahi edo mehatxu bezala ikusten duela, baizik onurak ikusten ditu, baina igual ez konkretuki bere esparru zehatzean, ez? Eta orduan ikusten dut hor begi zabaltze hori nik askotan esan dudana, hezkuntzan eta begiak zabaltzeko fase hori falta dela. Eta jetzi behar dela eremu zehatzetara ondo ikusteko, ez? Zer egin dezakean, zein potentzialitatea dauken. Zuek adibidez, ze esparru ezberdinetan eta ikusten dezue izan dezakela, orain arte garatuta dagoen bezala, adimen artifiziala?
Nik uste zuk esan dezula gakoa, nik uste dela akustea benetan zirten bide dauden, eta ze kasu praktiko, ze real dauden, ez? Gurit bai tokatzen zaigu enpresata jutea, eta gu dauken sentimenduak gehiago da igual mesfidantza pixkat, ez? Bueno, berria dan guztiai beldurra dio, ez dakigulako azkenen zer dan, ez okerragoa edo hobea izango alako, baizik eta ez daulako ezautzen. Orduan hor gehiago da akustea, pues behi da, izan dezake aplikazio, izan dezake bestea, eta hor pixkat nik uste zientzia fikzioak eta filmak eta bai min pixkatin diguela, esan ez, robotak etorriko dia eta gizakia suntxituko dute. Bueno, pixkatu indikan irudipen hoi bada hola, uste deula gure lana lapurtza datozela, eta ez da hoi, datoz benetan, egia da, ondo erabili behar dela, kasuak aztertu behar diela, eta gure esku da hola, ez? Baina nola bain ikuste enpresatan gehien bat oain erronka dela, adimen artifiziala bai, baina pertsonak erdigunean jarri ez? Eta askotan kontra esan bat emate, nola teknologia, nola pertsonak, bueno, ulertarazi eta erakutsi, benetan, pertsonak daukeun ahalmen edo erabaki ahalmen hoi izango ala makinai lagunduko diona. Makina horiek bakarrik ingo iguela, gure lana erraztu, eta datu base baten, 10.000 fitxeron arten bilatu beharren, zuzenen esango dizkigula zendian 5 gertukonak, baina ez digula nola nahi gure lanak enduko, ez? Eta nik uste hor arrazoi guztia, dela nola baite kontzientzia edo pedagogia hori itea pixka falta dela, eta enpreseta horrekin gertuatzea, ez? Batik bat industria arlon niko idazen dauketa sentimendua. Bai, eta nik ikusten dut baita lan poliki izango itzatekela, hori, etortzea nigana eta esatea, gu pentsatu dugu esparru honetan, hau egin litekela dugu beste hori esan edet, ez bali mazaude oso ohituta horrelako lenguaia, horrelako gauzekin ibiltzen eta norbaitek esan egin behar dizu, eta orduan ere ustez hor dago gakoa, pixka bat zabaltzen joatekoa. Gero, enpresa baten ez dakize kasu konkretu emandan lana errazten duena eta benetan langileak ikusten du zepena, ez da lau lehentxeago etorri edo horrelako zerbait ez, orduan hori asko zabaltzen da, ez? Hor pixka bat nik uste badagoela zer egin handia, ez? Eta saiatu behar dugu gainera, proiektuak planteatzen ditugunen proiektu zehatzak eta tangibleak izaten, emaitza zehatz bat daukatenak, ez askotan kontzeptuen inguruan hitz egiten da eta prozesuak eta baina nik uste horrek lagunduko diela enpresa askori ikusten, honek etekin bat eman digu. Lehen 10 ordutan egiten genuena orain 3 ordutan egiten dugu, eta ematen digu aukera beste proiektu batzuk martxan jartzeko. Nik uste hor dagoela gakoa, eta gero hortan gabiltzanok ere nik askotan esaten dut, asko hitz egiten dela adimen artifizialari buruz, baina gutxi egin, nik uste Gipuzkoako eta ean dagoen fabrikatzailearen ideia hori eraman beharko genukela esparru horretara. Ezken teknologia fabrikatzen dugu, inteligentzia fabrikatzen dugu, eta nik uste kontzeptu interesgarria dela txertatzeko. Niretzat, herria, oantxe esan dezu ez, herria eta adimen artifiziala. Da esparru bat, norbaitek askotan hitz egiten da hemen buru jabetzaz, buru jabetza teknologikoaz eta nik uste dut esparru horretan aurreratu xamar edo ibiltzen baldin bagara beste ate asko zabalduko dizkigula, ez? Eta nire ustez oso importantea da, zabiltzaten enpresetan eta hori sinestea, jakitea hemen badaukagula jakintza hori, lantzen ari garela eta ezagutzera ematea kasu horiek. Horregatik esaten nizuenik, importanta dela jakitea ze garapen mailatan dagoen, ez? Eta ze gauzak eta adibide tangible eta konkretuekin. Hori oso importante iruditzen zait aurrera egiteko. Herri bezala, batez ere. Azkenen, globalizazio honekin edo bidatze daudenak Google olako handita eta pentsatze dugu Google itzultzaien euskerako itzulpenak ezpalin badia honak euskera parte geldituko, igual ez, igual da batzuk orai eta komentatu duzun bezala, guk sortu berri ditugu benetan gure aukera, gure alternatibak eta hor jarri pixua, azkenen gure herrian ebalin badeu nolabait kokatu, guk sortza dauzkeulako, ez? Eta industrialdikan berdin, guge azkenen
bueno, pues hau ekoizle nagusiak, osea, duela 50 urte hemen sortu zian kooperatiba eta garrantzitsunak, orduan, oantxe bertan gure esku dago adimen hori makinatan sartza eta makina horiek gero mundun zehar zabalduta dihoaztenen, hemen euskal inteligentzia dago eta nolabait horren abanguardistak edo izatea. Nik uste horretara nindoan, justu ze, azkenen, uste malima dugu gure guztia, gure data guztia eta Google, Amazon, Facebook da betiko kontua, ez? Azkenen beraiek eta hori jaia saihestezina da, ez? Baina guk ere parte hartzen dugunean sare sozialetan eta enpresa handietan Netflixeko pelikulak ikusten ditugunean eta horrelakoetan azkenen elikatzen ari gara enpresa konkretu batzuen adimen artifiziala eta inteligentzia eta aurrera egiteko bidea ematen ari gatzaizkie, ez? Baina nik hori pentsatuta gutxi gora bera edo neurri batean saihestezina dela eta aurrera egin behar dugula, nik horren pareko jarriko nuke behintzat, horrelako zerbait ere gure alde jartzearena, ez? Eta nik behintzat hori ezinbesteko iruditzen zait. Bai, gure gaitasun zientifiko-teknologikoak eduki behar ditugu, ezin dugu besteen menpeko egon naiz eta ezagutza eta teknologia askotan ezin den jabetzan izan, mundu honetan, ezagutza eta toki batetik bestera pasatzen delako, ez? Baina egia da, adimen artifiziala lehia geopolitikorako faktore garrantzitsu bihurtu dela, zer esanik ez lehiakortasun ikuspegitik, beraz hori alor horretan gure gaitasunak eta herri bezala, nik herri proiektu bezala ulertzen dut. Eta are gehiago, baliabide urriko hizkuntza bat balen daukagu bertan, euskara bezalakoa, ez? Ez bagera gai gure ikerketak eta funtsezko ikerketak garatzen, sekula ez ditugu izango beste hizkuntza hegemoniko dituzten datuak. Ez prozesatzeko aukera, baina ikertzeko ahalmena balin badaukagu, eta hor sendoak balin bagara, bestea ez, konpentsatu ahal izango dugu, ez? Hala pentsatzen denik. Zalantzarik gabe nik uste, hizkuntza gutxituen iraupena eta superbibentzia edo bizirautea hortiken etorriko zaigula. Euskararen ingurune digitalean, adibidez, ez? Oso garrantzitsua da azpititulatze automatikoa, edo orain hitz egiten ari garela, ez? Pelikulak ikusi ahal izatea baita gure hizkuntzan edo tresnak garatzea, ez? Oraintxe bertan garatzen, Eusko Jaurlaritzan adibidez garatzen ari diren beste idazteko eta ikaslentzako beste itzulpen automatikokin lotutako beste tresna batzuk edo beste edozein enpresatan egiten ari garenak, ez? Hori nire ustez ezinbestekoa da gure hizkuntzarako. Jende askok ere bizi du hizkuntzaren inguruan, batez ere euskararen inguruan, izugarrizko mehatxu bezala, ez? Lehen aipatu dugun bezala. Nik uste ez dagoela beste aukerarik. Googleek ez du itzuliko euskara, guk gure teknologiarekin edo itzultzen dugun neurrian eta itzultzen dugun pareko ezer ez du egingo. Edo bai, uste balin badugu aurre gehiegi hartzen, ez? Hor, ikuste dut oso bizi ibili beharra daukagula. Eske hor, oidan, guzti digitala da neozertan tendentzia orokorra dela inglesea joera, ez? Eta zeratik ez diogu euskera ere hortokia ematen. Eta berdin, hezkuntza arlon modu digitalen dauden baliabide gehienak inglesez edo erderaz dira, orduan horre baita bada, eta adimen artifiziala ere biliztatik ez teuriten testu bat irakurtzeko gaitasuna dauken programa bat euskera. Horreke jende asko edo baliabide ezberdina dituzten nahi, lagunduko lieke, behaien hezkuntza prozesun, eta gero aurrea gore baita ez, bide guztien azkenen. Imaginatu, itxuekin eta, adibidez, hezkuntzan oso garbi da, itxuekin, aukera hori entzuteko testuak. Aukera hori, urritasuna daukenak pixka bat, azpimarratzeko gehiago jakiteko nondik noa doan irakurketa, gero ariketak sortzea adibidez automatikoki. Ezakit, 1000 gauza okurritzen zaizkit, ez? Adimen artifizialak horretan ibilbide pertsonalizatuago baten alde egin dezakeena, ez? Hor,
hizkuntzaren esparrua gure baitan oso garrantzitsua dela, hori garbi dago. Eta nire ustez, ez da bakarrik enpresatik kanpo, ez eta enpresan behan nola lantze deun, ez? Talentua beha jo, eta askotan kanpoa jo behar deu, pertsona ekarri alizateko, datu zientzialariak, programa garatzaileak dena delakoa, eta Euskal Herrin hoi dena formakuntza ezberdinak emanez, baina EHU katea duen adimen artifizialeko kurtso honekin, horre baita horrek garrantzia handia dauke, hizkuntza eta teknologia berriak ez, parekide jartzeko, eta benetan enpresetan baita bertako talentua erakarri ahal izateko. Bai, jendeak kanpoan ibili da eta horrek ere eramaten du gure gabezi hori azpimarratzearena. Nik uste pixkanaka hasiko gehala gero eta gehiago eskaintzen, horrelako guandiken jendea ez dakit oso animatuta ote dagoen holako gaiekin, baina garbi dago, aspaldi esaten nuen ez, ze zoragarri izango itzateken hemengo eskola ezberdinetan, unibertsitateetan eta hori eskaintza hori zabaltzearena. Eta gero horrekin batera datuak irakurtzearena iruditzen zaite ezinbesteko beste esparru batez pixka lotura dutenak. Eta gutxienez algoritmoen mundu hori ulertzearena, zer dagoen horren atzean, nola interpretatzen ditugun, nik uste dut horrek, zaindu beharra daukagu, bestela, egia esateko zailtasun handia daukagu, hizkuntza hegemonikoekin gertatzen ari da, eta gero eta gehiago gure seme-alabak, ikasleak, haurrak eta jotzen dute. Gaur egun, YouTubeen adibidez ikusten dira pelikulak japonesez, askotan, gure gezurra badirudi ere, japonesez, ingelesez eta hori. Eta horren kontra egitea oso zaila daukagu, ez badugu pixka bat horretan guztian askoa sartzen, ez? Txiki-txikitatik eta eskainiz eta eredu ezberdinak aztertuz eta ikusiz nola egin dezakegun, ez, uztartze hori. Eta lehenek komentatu dut hizkuntza eredu neuronalek nola ekarri duten eraldaketa handi bat, ez? Eta uste dut baliabide urriko hizkuntzentzat aipatu mehatxu daudela, baina aukera handiak ere bai. Ze momentu honetan gai gera, adibidez, ingeleserako o gaztelaniarako garatu den teknologia bat, transfer learning bezalako tekniken bidez euskarara ekartzeko. Oda gero, beste datu txikia gutxi horekin, berta hizkuntza horrentzat garatu den tresna bat, beste hizkuntza batentzat ekarri askoz datu gutxi horekin. Edo baita ere domeinu egokitzapena, norbait domeinu baterako guztiziarako egin dena irakaskuntzara eramatea. Eta nik uste hau oso berri hona dela hizkuntza txikientzat. Aukera emango digulako baita ere, beste hizkuntzentzat egin diren gauzak modu kostu gutxiagorekin ekartzeko eta horrek irekitzen ditu bide pila bat, orain arte landu ez ditugunak. Eta gero hor importantea baita Europako proiektuetan ibiltzea, besteengandik ere, nik uste dut esparru honetan aurreratu xamarrean gaudela, nik ikusi dituan adibideetan eta barrez, baina oso importantea iruditzen zait, besteekin ikastea, bestek zer ari diren egiten ondo, gu egiten ari garen hori partekatze hori ez, beti erresagoa dalako aurre egitea eta hizkuntza kontuetan, badauzkagu hor Europan zehar ere gure egoeran dauden beste batzuk ez, eta orduan hor ez biltze horiek importanteak dira aurrera egiteko, eta interesgarria izango litzateke ez, alderdi horretatik. Pixka lehen komentatu zuna, ez? Inteligentzia adimen artifiziala nola jarri baloren, praktika honak erakutsiz, baina internazionalki berdina, beste hizkuntza gutxitu batzu, ze praktika hon nola indute, nola ekarri dute hizkuntza teknologia berrietara, guke baita hortikan ikasi, etxea ekartzeko, eta gure ikutuk emanez, gure pertsona ateraz, eta hor jarri horregatikan aliantzak, eta guain, estatu ezberdinekin dauden proiektu, gero eta, indar gehiago daukete. Hor gero igual pixka bat baita orainari buruz hitz egiten ari gara, ez? Baina baita interesgarria izango litzateke hor nik uste badagoela bide bat eta erronka handiak daudela etorkizunera begira, ez?
Gero, adibidez, iaz edo UNESCO atera zuen olako gomendioen, asko kostatu zaio. Egia esateko, beti junda garapen teknologikoa aurretik eta gero etika. Ez dugu itzein, nik uste dut oso importantea dela, etika kontuak adimen artifiziala garatzeko orduan, ez? Eta UNESCO duela, hori, iaz edo atera zuen atzerapenekin baldin bada ere, eta denakola, 93 herrialdek edo onartuta, olako gomendio batzuk garatzaileentzat. Eta nik uste dut hori importantea dela, ez adibidez, adimen artifiziala justu egianen aurpegi ezagutzaz adibidez hitz egiten, ez? Beti ere, ez erabiltzea, aurpegi ezagutza hainbat helbururekin, oso garbia da. Aurpegi ezagutza izan liteke oso positiboa gauza batzuentzarako, ikuste norbait gaizkilen bat edo horrelako zerbait errekonozitzeko eta bar, baina aldi berean kontrol masiborako tresna ezinbesteko ere, eta parte izan liteke, oso erresa da horrelako, eta ikusi dugu pandemia garaian ere, eta barrez, nola kalean zebien jendea edo ezagutzeko, edo gaur egun, iaia nik askotan pentsatzen dut, kaletik zoatz eta iaia ez dakizu aurpegi ezagutzen ari zatzaizkizun edo zertan dagoen, ez? Kamarak daude alderdi guztietan, horren atzean egon liteke algoritmo bat, horren atzean egon liteke informazio asko, ez? Eta orduan, beraiek esaten zuten, alde batetik hori, beste alde batetik adibidez erabiltzen ditenean adimen artifiziala eta erramintak adibidez armak eta erabiltzen direnean, beti azken erabakia norbait, balin badau norbaiten bizitza arriskuan, pertsona bat egotearena, ez ustea hain libre, botatzearenak, badakizuen nola askotan aurpegi ezagutzarekin edo adimen artifiziala erabilita puntu konkretuetan hiltzen ari dira jendea, eta horrelako gomendio batzuk, ez luzatzea, baino ikusten garatzaientzat eukitzea pauta batzuk, beti ere gero, gaina pixka bat ironikoa da, baino horietan parte hartu dute Googleeko langileek, baino baita langile horiek egon direnak pixka bat erreta, eta ikusi dutenak etikoki, egiten egon diren lanak ez direla izan etikoki oso zuzenak, ez, edo guztiz ondo bideratutakoak. Orduan, olako batzuk parte hartu dute, horien gomendio horien redakzioan edo horrelakoetan, ez? Eta gero hor, hizkuntzari buruz esaten dute gomendio horietan, ematen du euskerie, baino Netflixeko eta olako plataformetako algoritmoetan eta rekomendazio edo iradokitzen dizuenen pelikula bat, normalean algoritmo horiek daude dirue eman dezaketen horren baitan, pelikula honek, ikusle pila bat erakar ditzake, ez dakize ekonomiatik etorritakoa da, eta dirua priorizatzen da. Eta horrek hizkuntza gutxituen ere eragin handia izan dezake, inoiz igual herri txiki bateko pelikula horiek eta hori ez direlako topean azaltzen edo hor gain hortan, ez? Orduan, eta beste gauza bat igual horrekin bukatzeko ere, interesgarria esaten duna, gomendatzen du adimen artifizial kontuetan eta hori zabaltzea ezagutza hori, kompetentzia digital hori herrialdean, herri eixean, ez? Pixka bat ez gordetzea ezagutza hori bakarrik goi mailan denok erabakiak hartzeko orduan edo jasateko orduan kontziente izan gaitezen zer dagoen horren atzean, ez? Orduanik hor bai erronkeetan eta hori bai aipatu nahiko nuke igual horretan. Gaina askotan pentsatzen da kutxa beltzak direla, magia dela, eta ez da hain artifiziala. Hori da. Eta hain adimentsua ere ez. Ematen du, azkenen funtzio matematikoak daude, datu pila bat, algoritmoak, eta horiek guk modelizatzen ditugu, guk representazio bakoitzari ematen digu pixu bat handiagoa edo txikiagoa, eta guk jarduten dugu berez, ez? Ez daukat beren bizitza propio, ez? Nahiz eta eztabaida hori jarri nahi izan da mahai gainean, ez? Googleen azkeneko kontzientzia zaukan edo ez, zentzurik ez zaukan eztabaida bat jarri nahi izan da, ez? Baina nik uste hori, ez? Iruditeri hori kutxa beltzak direla eta kendu behar dela, eta beldur hori, eta gardentasuna eta etika eta balioen inguruko variableak sartu.
Bai, azkenen teknologia etorri hemen gelditzeko, saia gure egunerokotasunen parte da, mugikorren daukeu, autoan dao, guk nahi gabere bai eta horren parte gea, orduan inber dauna da, aldan modu etiko edo modu hobenen erabiltzen ikasi, baina azkenen komendatu dauna, txiki-txikitatik handator, inorrek ez palin badu onda zitzeiten, inorrek ez palin badu eskolan esaten hau zer da, beti gelditzea zehose ez ezagun bezala, ez? Eta horrek gero ekartzeituna da, lehen komentatu iteun bere izkeri horiek, eta horre baita nik komentatu nahiko nuke emakumen rola, ez? Ze azkenen, lehen esan deu, algoritmoak ikasteula adibidetatikan, baina, poliki-poliki zure baita teknologia honetaz interesa edo eakusteko, norbaitek esan berra izu posible dala, zutzako ere baita bide bat dala, ez? Eta nahi harritu nahu, hain hemen bi emakume gaude eta gizon bat, ez da oso ohikoa olako elkarrezketatan, ez? Orduan, erakuste bidea bada hola, guke baita hemen gure lekua badaukeula, eta hau, modu hon baten, baina gure esku dago azkenen giztakio jarri behar diogu muga honi, hau ez da bakarrik ibiliko dien robota kaletik, eta ez da izango olako pelikula bat, baina bai ulertu laguntzeko datorrela, baina muga batzukin. Kompetentzia digitala azkenean, ez? Esparru guztietan, txiki-txikitatik, eta hori, eta pixkanaka aurre egiten dagoenari. Nik uste hor egon litekela gakoa. Positiboa emateko etorkizunak orduan, ez? Ondo goa. Orduan, horrekin bukauko dugu orduan. Eta herri bezala gaine uste potentzialia handia dauzkagula, ez? Lehiakortasunaren aipatu da, irisgarritasuna, hizkuntza bezalako hizkuntza baten zer egin daukan. Uste da, alor transversala, gaitasun teknologiko handiak ditugunak, ekosistema potente bat uste dagoela herri honetan, da honi uste aprobetxatu inbarko litzakela. Nik uste Europa mailan gutxienez puntako toki bat izan gaitezkela. Eta saiakera hori bintzate inbarko litzakela. Gure txikitasunene handi izan gaitezkela, ez? Hori da.